Ia, nor zara, nortzuk zarete eta zergatik erabaki zenuten hasieran proiektuan izena emotera. Ni Izaskun nahi, biologia ikasi neban eta gero biodibertsitatean masterra egin neban. Eta, bueno, hau aurkitzen neban interneten programa hau eta iniziatiba oso politxea iruditzu jatan. Eta, bueno, oso esperientzia politxea iruditzu jatan hori lan mundu bizka sartzeko eta talde lana bultzatzeko eta horregatxikan eman nintzen apuntatzera. Ni ane naiz, ikusentzuz komunikazioa ikasi neban, eta gero, bueno, sinema zuzendaritzen neban masterra Bartzelonan. Nire kasua ezberdina da, berez autonoma naiz bazkenengo 3 urtietan edo lan, eta, bueno, oinarte pilo bat proiektutaren egon ez da lan, baina nekan gogoa pixkat zehoz establia hau topatzeko, edo pixkat aldaketa bat itxeko, hau da, lan bat topatzeko egunerokotasunean, eta gero nire denbora libre, nire proiektuak ateratzeko. Ikusi neban eta kitxon programa, oso itxura ona, gendun entrevistak, sartu ginen eta hori, oso gustora bai.